Kaixo ekipo. Gu, Unai, Eneko eta Marin eta ni Mikel gara. Gu basketlobet batzuk gara. Eta horregatik gure klasera gonbidatu nahi zaituztegu. Gipuzkoan saskibaloi talde profesional bakarra zeretelako ere bai. Ni GBC-ren bazkida naiz. 4 urte segidan egon naiz ilumen estarri hausten. GBC. Ni 5 urteetan segidan egon naiz eskibaloian jolasten easo. Batzuetan GBC animatzera joaten naiz. Ni saskibaloiren munduan berria naiz. Urte honetan hasi naiz. Ni eskolan beti saskibaloira ari naiz jolasten. Ez da asko gustatzen izan. Guk esaten duguna sinisteko laurok 3 bat botako dugu. Denak sartzen badugu gure klasera etorriko zarete. Astera goaz. Ikusten gu basketlover batzuk gara. Erronka erabazi dugunez, hemen ikusi nahi zaituzten. Eta hau ba GBC! Agur, eta upa GBC. Tenéis que